Guztioi eta eskerrik asko gaur Bizkaia aretoa hau Bilbon betetzeagatik. Testuinguru oso berezian egiten dugu jardunaldi hau, egiten du Euskal Herria Bilduk jardunaldi hau, hezkuntzako gaiak, euskerak eta hizkuntzen gaiak arduratzen gaituelako, kezkatzen gaituelako, eta alik eta ekarpen kualifikatu handiena egin nahi diogulako, bolo-bolo dabilen eztabaida guzti honi. Euskal Herria Bilduk egin genuen azkenengo kongresuan, erabaki genuen herri gisa ditugun gai estrategikoi aurre egingo geniela eta proposamen estrategiko ahalik eta sendoenak eskainiko genizkiola gure herriari. Eta hori dela eta erabaki hartu genuen noski gure herriaren eraikuntzan zutabe nagusietako bat dela hezkuntza. Eta hori dela eta Euskal Hezkuntza Sistemak 7 lurraldetarako, Euskal Herrirako, zer nolako Euskal Hezkuntza Sistema nahi dugun definitu genuen, eta barne gogoeta, hilabeteak luzatu zen, barne gogoeta bat egin genuen, eta bilkideon artean erabaki genuen Euskal Herrirako zer nolako hezkuntza sistema nahi dugun. Eta aipatu genuen gauzetako bat, izan zen, irekitzen zitzaizkigun aukera leio guztiak baliatuko genituela, gauden tokian gaudela, hezkuntza sistema hori eraikitzen, azteko edo eraikitzen jarraitzeko. Horregatik, ikastetxetan, udalerrietan, eta baita legebiltzarretan ere, Euskal Hezkuntza Sistema horren alde jardungo dugu. Dakizuen bestela, duela 3 urte, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako legegintzaldi honetan, indarrean dagoen legegintzaldi honetan, aukera leio bat ireki zitzaigun, hezkuntza akordio bat lortu, eta etorkizuneko hezkuntza legea izango zenaren oinarriak zehazteko. Eta Euskal Herria Bildutik ere, horren inguruko adostasuna bilatu nahian, hezkuntza akordio horretan implikatu ginen, hezkuntza akordio hori dakizuen bestela, legebiltzarraren 180%-etik gorako babesarekin adostu genuen, eta inork gutxi kukatu dezake, bertan Euskal Herria Bilduren inpronta handia badagola. Hezkuntza akordio historiko hori behin lortuta, bigarren urrats bat egiteko unea iritsi zen, eta akordio hori nolabait arau bihurtu lege bilakatzea zegokigun. Eta hor, Jaurlaritzak, gobernuak lege proposamen bat helarazi zion legebiltzarrari, berriz ere, parte hartze prozesu baten bitartez, hezkuntza eragileak entzun, adituak entzun, eta lege horren hobekuntzak egiteko. Orain, tramitazio parlamentario horretan gaude, eta guk helburu dugun hezkuntza sistema propio horren norabidean kokatzen dugu Araba Bizkaia eta Gipuzkoan eman beharreko bigarren urrats hau, hezkuntza legearen prozesu guzti hau. Dakizuen bezala ere, ez da ezer berria, iragan urriaren 3an Jaurlaritzak aurkeztutako lege proiektu hori hobetzeko, zuzentzeko, norabidetzeko, ekarpenak egiteko epea bukatu zen, eta hor talde parlamentariok hainbat eta hainbat zuzenketa aurkeztu genizkion hezkuntza lege proiektu horri. Dakizuen bezala ere, ez da ezer berria, sorpresaz hartu genuen, eta kezkaz ere, gobernua sustengatzen duten alderdi jeltzaleak eta alderdi sozialistak egin zuten zuzenketa konkretu bat euskera eta euskeraren irakaskuntzaren inguruan, konkretuki hizkuntz ereduen inguruan. Eta horrek, joko arauak nolabait aldatu, eta bestelako termino batzuetan kokatu du eztabaida. Esan dugu, aipatu dugu, azken egunetan, azken asteetan, guretzako estrategikoa den prozesu baten murgilduak gaude, eta prozesua bururaino eramateko konpromisoa dugu hezkuntza akordeari firelak garelako, baina baita hezkuntza komunitatearekin eta euskal jendartearekin konpromiso irmo bat hartu dugulako ahalik eta lege honena erdiesteko Araba Bizkaia eta Gipuzkoan. Eta testu inguru horretan kokatzen dugu gaurko jardunaldi hau. Ez da lehengo jardunaldi, ez da lehengo konferentzia Euskal Herria Bilduk egiten duena, atzera begiratzen badugu duela urte batzuk, munduko hezkuntza sistema ezberdinen inguruko konferentzia bat antolatu genuen, nazioarteko konferentzia bat antolatu genuen, eta bertan, Kuba, Herbereak, Danimarka, Suedia, Finlandia eta barretako hezkuntza sistemak ekarri genituen gurera, apurat begira da, guretik apur bat zabaldu eta ikusteko zer nolako hezkuntza sistemak dauden egituratua munduan barrena. Ondoren, iazko ikasturtean,
hezkuntza akordioaren testu inguru guzti horretan, ba, gurekin antzekotasun handia izan dezakeen Kataluniako hezkuntza sistema ekarri genuen gurera, bertako irakaspenak ateratzeko, eta elikatu dezagun, ba, bizitzen ari garen prozesu hau Araba Bizkaia eta Gipuzkoan. Eta gaurkoan, Euskal Herria Bilduk ere ekarpen berri bat egin nahi dio, bizitzen ari garen fase honi, bizitzen ari garen prozesu honi, eta horregatik Euskal Herria Bilduk nahi du trasladatu, ahalik eta modu sakonenean, ahalik eta modu teknikoenean nahi bada ere, eta ahalik eta modu akademikoenean ere, euskera eta euskararen irakaskuntza eta hizkuntzen irakaskuntzaren inguruan dugun proposamena, dugun iritzia eta herri honi egiten diogun planteamendua. Eta aurrerantzean ere, lege prozesu horren azken fasean, ba, euskera eta hizkuntzen irakaskuntzaren inguruan egiten dugun planteamendua argi eta garbi, inungo konplejo barik eta gardentasun osoz nahi diogu nolabait hezkuntza komunitateari eta gure herriari trasladatu. Horretarako antolatu dugu gaurko jardunaldi hau, baina jardunaldiak bi parte izango ditu. Aipatu duan bezala, euskara eta hizkuntzen markoan egiten dugun planteamendu estrategiko hori Peio Txandianok bigarren parte baten azalduko du 12etatik aurrera izango dugun solasaldi hortan, berak egingo duen hitzaldi edo esposaketa hortan, eta lehengo gaiari ere beste begirada batekin, konkretuki lau begiradarekin, prisma ezberdinetatik nahi izan diogu begiratu. Iruditzen zaigulako hizkuntza ere duen afera hau, nahi bada, euskera eta hizkuntzen irakaskuntzaren afera hau, ba modu epelaburreko begirada batekin, begirada alderdikoiarekin nahi bada, eta inkluso begirada erabat elektoralistarekin nahi bada, ari da ematen debatea plaza publikoan, eta horregatik, ba, ekarri nahi izan ditugu, lau begirada ezberdin, lau begirada independiente, beraien jardunean aritu eta aditu diren lau begirada ekarri nahi izan ditugu, eta horregatik, modu tekniko eta independientean nahi bada, ba, bueno, lehengo mainguru hau antolatu nahi izan dugu, berriz dinot, ekarpen bat egiteko, eta ba, bueno, eguneroko zurrunbilo politiko-mediatiko hortatik aldendu, eta benetan sakoneko eztabaida bat eman dezagun, ba, bueno, gaurkora ekarri gaituen afera honen inguruan. Horretarako, bueno, lehenik eta behin, eskertu nahi diet gaur gurean hemen holtzan ditugun lau aritu eta aditu hauei, lau begirada hauek nolabait elikatzeko aurkeztu duten borondateagatik eta Etxe Bilduren deia erantzuteagatik. Lehenik eta behin, Eva Silván deukagu, Eva Silván askok ezagutuko duzue irrati saioetan eta telebistan iritziak partekatzen dituelako, eta berak datuen anabasa honetan argi apur bat eman nahi dio hizkuntz ereduen errealitateari, eta horregatik Araba Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza sistemak hizkuntz ereduen gainean duen errealitatea ekarriko digu gaurkoan, eta askotan entzuten diren ziurrenik datuen irakurketa horren inguruan, ba, bueno, argitasun apur bat ekarriko digu, eta bueno, azalpen hori egingo digu. Eva Silván politologa da, eta Silván and Miracle-eko zuzendaria, eta bueno, ba, berak esan bestela egingo digu dugun errealitatearen argazki hori trasladatu. Ondoren, UESitik, Mondragon Unibertsitatetik, Carmele Pérez deukagu, Carmele Pérez ere irakaslea da, eta berak euskera eta hizkuntzen markoaren inguruan, konkretuki irakurriko dut, irakasleen prestakuntza gogoetatxua hezkuntza berritzeko giltza giza kaleratu duten, edo kaleratu zuten gogoeta baten ondorio den dokumentu baten marko teoriko akademiko horren, ez dakit nola esan, laburpen sintesia egingo digu, orduak eta orduak pasatu ditzakelako azalpen hori ematen, mereziko lukelako, baina denbora mugak tarteko, ba, bueno, horren sintesi edo laburpen bat egitea eskatuko diogu, ba, maila akademikoan, benetan zertaz hitz egiten ari garen azaldu diezagun. Ondoren, Joseba Ibarretxe izango dugu gurekin, bera irakaslea da ere, eta egun maila praktiko baten nolabait, jardunean, bere jardunagatik, ikastetxetako errealitatea ezin hobeto ezagutzen du, eta bera berritzegune nagusiko hizkuntza aholkularia da, eta beraz, berak nolabait argitasun hori emango digu hizkuntz proiektuen inguruan, hizkuntz proiektuek lortu beharko dituzten helburuen inguruan, eta bueno, ba, egunerokoan irakaslegoarekin lanean dagoen profesional bat ere izatea iruditzen zitzaigun ikuspegi pedagogiko hortatik interesgarria litzatekela. Eta azkenik,
eta ez horregatik garrantzi gutxiagorekin, Iñigo Urrutia dukagu, Iñigo Urrutia abokatua da, administrazio zuzenbideko irakaslea Euskal Herriko Unibertsitatean, eta berak nolabait azalduko digu, edo beriritzia emango digu, ba, azken egun aste hauetan bolo-bolo dabilen, ez konkretuki agian, gobernua sustengatzen duten alderdiek aurkeztu diguten zuzenketaren inguruan, baina bai hitz egin diren hainbat eta hainbat kontuen inguruan, bere ikuspegi juridikori emango digu zuzenketaren inguruan, familiek duten edo ez duten hizkuntza eredu aukeratzeko eskubidearen inguruan, geldituko da galdera irekian eta Iñigok ezin hobeto ikuspegi juridikori txertatuko digu. Orduan, egunaren ikusi duzue gai ordenan, eguna antolatu dugu hiru parte nagusietan, lehengo esan dudan bezala lau ikuspegi hauen esposaketa labur sintesi hori izango dugu, ondoren zuen txanda labur bat ere irekiko dugu, egon daitezkeen galderak edo hausnarketak egiteko, modua kotatu eta labur baten izatea espero dugu. Ondoren pasarte publiko bat izango genuke, prentza agerraldi bat egingo dugu 11 terdietan, aprobetsatuko dugu behar izan ezkero komunera joateko, bueltatzeko, arnaz apur bat hartzeko, eta 11 terdietan agerraldi publiko hori izango dugu. Eta ondoren, esan dudan bezala, euskara eta hizkuntzen markoaren inguruan Euskal Herria Bilduk egiten duen irakurketa Peio Otxandianok azalduko digu, eta horrekin, bigarren tarte bat irekiko genuk ere, ditugun zalantzak, ditugun kezkak, ditugun argipen guztiak eskatzeko. Orduan, bukatzeko nire sarreratxo honekin, eskertzea zuei ere gaurkoan bete dugulako areto hau, eta horrek gaiak duen interesaren adierazle da nolabait, eta emango dietitza gaur ditugun aritu eta adituei, beraiek ezin hobeto azalduko digutelako zer nolako testu ingurua bizi izan dugun, eta orden honetan, Eva Silvanek egingo digu lehengo aurkezpena. Bueno, eskerrik asko Ikoitz, eskerrik asko denoi. Yo voy a hablar en castellano, que me desenvuelvo bastante mejor y voy a ser capaz de explicaros los datos con mayor claridad. Mi exposición es muy concreta y muy aterrizada en cómo han evolucionado los modelos lingüísticos en el sistema vasco de educación. Bueno, como os decía Ikoitz, soy politóloga, dirijo una consultoría de asuntos públicos, de políticas públicas, y bueno, venimos siguiendo todo el proceso de elaboración y deliberación de la Ley Vasca de Educación. Hace 3 años hicimos un informe que intentaba analizar, con el que queríamos analizar cómo estaba evolucionando, cómo había evolucionado y cuáles eran los escenarios futuros en base a esa evolución sociodemográfica, el alumnado en el sistema educativo vasco. Y ahí, extrajimos 4 o 5 claves fundamentales. O sea, el sistema educativo vasco actual poco tiene que ver con el sistema educativo que se configuró con la anterior Ley Vasca de Educación, lo cual amerita y justifica más que de sobra que en esta legislatura se tenga que aprobar una Ley Vasca de Educación que armonice, que defina cómo se debe gestionar la educación en Euskadi, porque la composición del alumnado, la realidad sociodemográfica, digamos que muestra cambios profundos en cómo se configuran las aulas y cómo se configura incluso el propio aprendizaje. Sabemos que en Euskadi la natalidad se desploma y el primer espacio donde ese descenso de natalidad y ese cambio sociodemográfico se observa es en el sistema educativo, es donde las aulas van a haber reducido de una manera drástica e importante la composición de su alumnado, el número de alumnados, y ya lo empezamos a ver en la competitividad que existe, si me permitís el término, entre centros educativos para atraer al alumnado a sus aulas, pero no solamente la natalidad se desploma, sino que la sociedad es cada vez más diversa, ¿no? En este informe analizábamos cómo estaba descendiendo la natalidad y quiénes eran las mujeres que más hijos estaban teniendo, ¿no? Y ahí observamos que son las familias de origen extranjero, muchas residentes ya en Euskadi desde hace tiempo, otras que acaban de llegar, las que están teniendo hijos e hijas en mayor número. Con lo cual, menos niños y niñas en las aulas, unas aulas más diversas y una concentración del alumnado en función de sus características sociodemográficas, o sea, su lugar de origen, en función de su situación socioeconómica en determinadas aulas. En Euskadi ahora me detendré en el tema de los modelos lingüísticos, pero no podemos dejar de mirar el sistema educativo sin atender el fenómeno de la segregación escolar, que yo en trayectorias pasadas vengo estudiando desde,
desde hace tiempo. Esta concentración del alumnado más vulnerable en determinados centros educativos, pero también la segregación se puede leer a la inversa, es decir, alumnado en situación socioeconómica muy favorable, que se concentra y que solamente se relaciona con sus iguales. Con lo cual, en Euskadi podemos estar produciendo, digamos, una segregación no tanto lingüística, pero sí por nivel socioeconómico, muy profunda, y podemos estar generando dos mundos que prácticamente no se miran ni se conocen, ¿no? Y esta segregación del alumnado más vulnerable en determinados centros educativos que atienden a un determinado modelo lingüístico, pues está produciendo que la repetición de cursos sea especialmente más elevada en el alumnado con un índice socioeconómico más bajo. Estas son las cinco conclusiones que extraíamos en este informe, que lo podéis ver en nuestra página web y con una evolución de los datos. Y es verdad que, bueno, cuando parecía, digamos, estos últimos meses de tramitación, de deliberación, de debate de la Ley Vasca de Educación, que estaba cerca del acuerdo tras el pacto, el acuerdo de la educación que se firmó en abril del año pasado, bueno, pues es verdad que a la vuelta, en septiembre, cuando se pone en marcha el curso político, pues cuando parecía que todo estaba más o menos claro, surge en la conversación pública el debate en torno a los modelos lingüísticos, ¿no? Bueno, pues desde Silvan y Miracle decidimos poner el ojo ahí. Bueno, nosotros nos especializamos sobre todo en análisis de los datos disponibles y analizar hasta qué punto el discurso y el debate de los modelos lingüísticos es un debate que se corresponda con las, digamos, las necesidades o los intereses que muestra la ciudadanía vasca, las familias vascas a la hora de matricular a sus hijos y a sus hijas en el sistema educativo, ¿no? Entonces, un primer gráfico que os quería enseñar es cómo han evolucionado los modelos lingüísticos desde que tenemos datos. Todos estos son datos oficiales, desde 1993 hasta 2002. Sabéis que tenemos el decreto 138/1983, que establece los modelos de enseñanza bilingües. Se establecen tres modelos: el modelo A, en el que la lengua vehicular, el idioma vehicular es el castellano y con asignatura en euskera; el modelo B, que conjuga castellano y euskera; y el modelo D, que es el modelo donde la lengua vehicular es el euskera, ¿no? Como podemos ver, la tendencia es clarísima. O sea, si tenemos que decir dos ideas claras, es que cada vez más familias en Euskadi escogen el modelo D, y que la evolución del modelo A y del modelo B son clarísimamente negativas, ¿no? O sea, el color amarillo vemos cómo ha ido evolucionando desde 1993 hasta 2018 la matriculación en este sentido, y a la inversa, ¿no? Bueno, si nos centramos en este curso, en 2022-2023, lo que vemos es que el modelo A, o sea, ya no es que haya descendido de manera drástica. O sea, estábamos hablando que en 1993 el 60% de la matrícula del modelo del alumnado se matriculaba en el modelo A. Ahora vemos que solamente representa el 3,1% del sistema. O sea, que solamente el 3,1% de los alumnos y alumnas vascos se matriculan en el modelo A, frente al 17,5% de alumnado en el modelo B. Con lo cual, estamos hablando que los dos modelos que consideran el castellano como lengua vehicular representan menos del 20% del sistema educativo, frente a un modelo D que se está convirtiendo en claramente un modelo hegemónico, ¿no? Con casi el 80% del alumnado matriculado en este modelo. Es verdad que Euskadi tiene varias características en su sistema educativo. Uno es el tema de los modelos lingüísticos, otro es el tema de cómo se configuran estos modelos lingüísticos atendiendo al modelo de educación, ¿no? Si esta es pública o es concertada, y bueno, esta terminología que lo hemos agrupado, porque es verdad que la escuela privada como tal representa un porcentaje muy mínimo, ¿no? Entonces, bueno, consideramos que la escuela concertada como escuela privada, y departamento de educación quiere decir, bueno, pues todo lo que son escuelas y castolas públicas. Bueno, nos parecía interesante e importante, porque es muy determinante en Euskadi estos dos modelos educativos, el modelo público y el modelo concertado privado, cómo se distribuye el modelo A, en estos dos tipos de centros, ¿no? Lo que estamos viendo es que actualmente en Euskadi solamente hay 39 centros con modelo A, de los cuales
el 20% son privados, casi el 51%. Pero lo más llamativo y lo más interesante nos parece que es ver dónde se ubican estos centros educativos, cómo están atendiendo sobre todo a una población eminentemente urbana. Vemos que hay grandes zonas de Euskadi donde no existen centros de modelo A y donde no parece que eso se perciba como un problema, y en cambio esa concentración sí que se da en zonas urbanas de Donostia, de Bilbao, Baracaldo, toda la zona de margen izquierda, y Gasteiz, ¿no? Y en Guipúzcoa, bueno, pues como vemos, no existen centros de modelo A públicos, los que existen son concertados o privados, ¿no? Bueno, aquí tenemos estos gráficos en un modelo interactivo, pues en algún momento os interesa verlos, donde, bueno, pues vemos en verde dónde están ubicados y qué modelos, qué centros son los que son de titularidad pública y los que son de titularidad concertada. Pero bueno, nos parece especialmente relevante ver cómo este modelo se oferta casi en exclusividad en entornos urbanos, ¿no? En cuanto a la distribución de los centros que ofertan el modelo B, estamos hablando de 139 centros, de los cuales en este caso 92 son de titularidad privada. Estamos hablando de que el 66% de los centros que ofertan el modelo B son de modelo privado concertado. Existe un mayor peso de la educación privada frente a la educación pública en este modelo, muy vinculado a colegios religiosos, que está o escola, que, bueno, que ofertan este modelo educativo, ¿no? En el caso de la escuela pública, del modelo D, se concentra otra vez en zonas urbanas y sobre todo también en zonas donde la penetración del uso del euskera pues es menor, ¿no? Se observa claramente en el caso de Álava, en el sur de Álava, toda la zona de Rioja Alavesa. Con lo cual aquí a nosotras nos surgía una primera reflexión, que el discurso de la libertad de elección, ¿hasta qué punto es real, ¿no? Porque la escuela pública, lo que estamos viendo es que es principalmente modelo D, el modelo A está prácticamente en desuso, y si queremos trasladar el mensaje de libertad de elección, tendría que ser más acertado hablar de libertad de elección dentro de lo que es el modelo concertado, que es donde hay la posibilidad de acogerte o poder acceder a un modelo concertado A o B, siempre que residas en un entorno urbano. Bueno, lo que os decía, ¿no? ¿En qué red se sustenta cada modelo y cuál es el porcentaje de alumnado matriculado en cada red por modelo lingüístico, ¿no? Vemos que en el modelo A el 76% del alumnado está matriculado en centros privados y el 23% en centros públicos. El modelo B todavía es mayoritario el peso que tienen los centros privados, el 91% frente al 8% de centros públicos. Y vemos cómo la diferencia se traslada, o sea, se da la vuelta al calcetín cuando hablamos ya del modelo D, que es mucho más representativo de lo que es la caracterización del sistema educativo vasco. Es más proporcional la distribución del alumnado entre centros públicos y centros concertados o privados, ¿no? El 63% del alumnado se matricula en modelo D, frente a un casi 37% de alumnado que se matricula en modelo concertado o privado. Bien, os decía que al principio, que cuando empezamos a analizar al principio de la legislatura cómo había evolucionado la composición del alumnado en el sistema educativo vasco, observamos el tema de la concentración del alumnado y, bueno, cómo esto estaba tendiendo a una segregación y a una mayor diversidad también por la evolución de la propia natalidad de la sociedad vasca, ¿no? ¿Cuáles son las características del alumnado que se concentra en el modelo A público? Que decíamos que es un escaso 3%. Bueno, su representación en el sistema es mínima. Os decía que desde 1983, cuando suponía el 60% de la red pública, el modelo A, ahora nos encontramos con que representan un escaso 2%, ¿no? ¿Cuál es la característica de este alumnado? Este alumnado es de nivel socioeconómico muy bajo, con el índice ISEC del nivel más inferior. El 80% tiene un nivel bajo de ISEC y es sobre todo alumnado de origen extranjero o población autóctona gitana, ¿no?
Bueno, vemos que cada vez además esta concentración de alumnado inmigrante es mayor en este tipo de centros de modelo A, con lo cual la sociedad vasca autóctona podríamos decir que directamente le ha dado la espalda a este modelo, ¿no? El euskera, que es uno de los objetivos de la Ley Vasca de Educación, garantizar el uso y el manejo y el derecho a hablar en euskera de todo el alumnado, bueno, pues lo que vemos es que con el 95% de los estudiantes de este modelo presentan un nivel bajo de rendimiento en euskera, con lo cual, bueno, pues si uno de los objetivos de la ley es garantizar el uso del euskera, pues habría que plantearse si este modelo, que además es enormemente segregador, si además es eficiente en el aprendizaje del euskera. En cambio, ¿cuáles son las características del modelo privado? ¿Cuál es el panorama actual, ¿no? ¿Cómo han evolucionado los datos? Vemos que este estrato, este modelo, llegó a representar el 65% de toda la red privada concertada en 1983 y cerca del 34% en el conjunto del sistema educativo, ¿no? La educación, ¿cuál es el carácter sociodemográfico de este alumnado? Es un tipo de modelo que es altamente selectivo, ¿no? O sea, digamos que yo por eso os hacía la reflexión del hasta qué punto estamos utilizando correctamente el término de libertad de elección, o sea, quiénes son las personas que tienen libertad a la hora de elegir el modelo educativo en el que estudian sus hijos, porque lo que vemos es que el modelo privado, o sea, tiene un carácter altamente selectivo, con el ISEC más alto de todos los estratos socioeconómicos y con una escasa presencia de alumnado inmigrante o de situación económica más desfavorecida. Y lo que vemos es que su promoción educativa promueve en curso con éxito y sin dificultades, lo que no sucedía en el modelo público. Y aquí volvemos a ver el tema del euskera, hasta qué punto el alumnado sale con competencias en euskera una vez termina sus estudios, y vemos que el nivel en ese sentido es bajo. El 67% del alumnado cuando terminaba cuarto de primaria tiene un nivel bajo, y cerca del 80% del alumnado en segundo de la ESO tiene un nivel bajo de euskera, con lo cual volvemos a ver que si estamos hablando de las competencias en euskera, pues estos dos modelos lingüísticos no están resultando eficientes como se les debería suponer en el manejo y el uso del euskera, ¿no? Y en cambio, ¿cuáles son las características del alumnado del modelo B público? Bueno, pues observamos que desde el momento de máxima matrícula en 1989-90, donde hasta la actualidad, pues ha perdido el 70% del alumnado, ¿no? Lo que os decía al principio, la sociedad, la parte de la sociedad vasca que está optando por el modelo público, está optando por el modelo público D, o sea, el modelo público A está quedando segregado, por eso os decía que es altamente segregador. El debate de los modelos lingüísticos tiene una lectura de segregación muy, muy, muy relevante, ¿no? Si se quiere superar el discurso de la segregación, no el discurso, sino las políticas segregadoras, pues hay que plantearse si realmente la concepción del sistema educativo en base a tres modelos lingüísticos está contribuyendo o no a la segregación, ¿no? Es un modelo que en ningún momento ha sido mayoritario en esta red, como hemos visto que sí que ocurría en el modelo A, ¿no? Alrededor del 50% del alumnado tiene un nivel socioeconómico bajo. Volvemos a hablar del modelo público A y B, que no concentra al alumnado con mayor índice socioeconómico, y el 30% de todo el alumnado del modelo B público es de origen extranjero, ¿no? En cuanto a las competencias y al uso del euskera en este estrato, cada vez menos presentan cada vez menos competencia y facilidad para manejarse en euskera. Cerca del 60% del alumnado de cuarto de primaria no eran capaces de expresarse en euskera o superar el nivel inicial de rendimiento de esta lengua, y 8 de cada 10 en segundo de la ESO tampoco expresan competencias en euskera exigibles, ¿no? Bueno, en resumen, los datos que os traemos y que queríamos compartir para poder contextualizar esta mesa,
bueno, nos pueden llevar a la reflexión, que eso es una reflexión que cada uno o cada una tiene que hacer en función de sus prioridades, si el debate de los modelos lingüísticos es un debate que tiene que tener vigencia en un contexto de transformación profunda del modelo del sistema educativo vasco, en un contexto de aumento de la diversidad en las escuelas públicas y en un contexto donde la sociedad vasca parece que de manera natural ha ido interiorizando y asumiendo, cuando se trata de libertad de elección entre todo lo que te ofrece el modelo educativo, que se está optando mayoritariamente por el modelo de los datos que os mostraba de más del 78% de las familias escolarizan a sus hijos y a sus hijas en modelo D. Frente a un modelo A que se muestra y modelo B que se muestra ineficiente en la capacidad para que el alumnado adquiera competencias suficientes para expresarse y manejarse en euskera y que es un modelo que además es pues altamente segregador y que está contribuyendo a generar esas dos realidades que se observan en la sociedad vasca. Eskerrik asko. Bueno, eta zuzenean hitza emango diot Karmeleri, akademiara egingo dugu salto, eta Karmele zure da hitza. Pasatu idazu, Anton. Eskerrik asko. Bueno, egun on guztioi. Pedagogiara goaz, pizkatxo bat, bai? Ebak planteatutako datu eta ereduen artean, ba, bueno, ni saiatuko naiz pizka bat etortzen eskolan egiten dan lan horretara, ezta? Eta nola edo ze indargunez hobetzeko ikusi alditugun hor, ez? Lege berriak planteatzen dituen helburuak hor dauzkazu, ezta? Hizkuntza ofizialak, atzerriko hizkuntzak, maila bat planteatzen digu, B2, euskeraz eta gaztelaniaz, irakasleen ebaluazioaz hitz egiten du, lortu behar duten mailaz, hitz egiten du ebaluazio tresnez, hitz egiten du hizkuntza proiektu, ez, hori guztia kudeatu alizateko, eta hitz egiten du baita ere hizkuntzen ikaskuntza, irakaskuntza prozesu horretan ze tratamendu egin behar dan, ezta? Hizkuntzen arteko lanketa integratua eta arloaren eta hizkuntzaren arteko trataera integrala, ezta? Eta hori oraindik daukagu onartzeko. Kontua da, kurrikulumera joaten baldin bagara, onartuta dagoen kurrikuluma eta ekainean publikatu zen kurrikulumera joaten baldin bagara, eta 8. artikuluan hizkuntza esparrua irakurtzen baldin badozu, adierazle horie guztiak dagoeneko integratuta daudela, esaten du, derrigorrezko hezkuntza amaitutakoan ikasle guztiek euskaraz eta gaztelaniaz zuzentasunez ulertzeko eta adierazteko gai izan behar dute ahoz zein idatziz. Baita testu eta mezu konplexuak sortzeko gai izan ere. Ja, de facto daukagu, bai? Eta ez dira aipatzen ez profilaren maila, hemen ez du esaten B1, B2, ez da esaten, eta ez dira aipatzen ereduak. Baina esaten da ikasle guztiek maila hori eduki behar dutela, bai? Zertan egiten dugu gulan? Ba, irakasleak prestatzen maila hori lortzera joan daitezen. Hori da apur bat gure helburua, ez? Eta horretarako beti abiatzen gara ikaslearen hiztun profiletik, ezta? Eta azkenengo kurrikuluma gauza bera egin du. Hiztun profila definitu egin du, ezta? Eta ekarri du apur bat hainbat ideia hori definituta uki dezagun, ez? Eta guretzat ere hiztun profila oso garrantzitsua da, eta hiztun profila legeak B2 jartzen du, eta igual hori findu aldugu, ez? Guk uste dugu hiztun profil hori findu aldugula, ezta? Guk irakasleekin, hemen daukazuen irudi hori irakasleekin egindako esperimentu bat izan zen, baina esperimentu oso polita izan zen, bai? Galdetu genien irakasle talde bati, ea gure seme alaba, gure ikasleak, zein hizkuntza testu ingurutan biziko diren, 10 urte barru, eta ze gaitasun beharko dituzten. Eta mapa hori atera zitzaigun, bai? Erabaki zuten, pentsatu irakasleak ziren aurre hezkuntza, lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntzakoak, nahastuta, bai? Eta pentsatu zuten, ba, beraien ikasleak mundu eleanitz batean biziko zirela, komunikazioaren munduan biziko zirela,
eta mundu digital batean biziko zirela. Eta orduan galdetzen genien, bale, eta ze gaitasun behar dituzte mundu horretan bizitzeko. Bale, ba, mundu eleaniz batean bizitzeko behar dute gaitasun eleaniztuna. Claro, mundua globala da, gero eta jende gehiago ezagutzen dugu, bidaiatzen dugu, jendea dator, bai? Gaitasun eleaniztuna beharko dugu. Gaitasun soziolinguistikoa beharko dugu, ze, claro, bueno, jatorri desberdinetatik gatoz, hizkuntza diferenteak, estatus desberdinak, bai, nola jokatu, bata bestearekiko, gaitasun soziolinguistika oso garrantzitsua da, eta gaitasun kulturala ere beharko dugu. Ze, claro, kultura gurea, beste kultura batzuk, beraz, bai, kulturala, euskal kultura, kultura arteko, bai, hori guztia ja, logikoa da, ezta? Hola da, bai. Eta gero egin zutena izan zen gaitasun horietako bakoitzaren adierazleak ekarri. Orduan daukagu mapa bat adierazle guztiekin, oso polita, bai? Komunikazioaren munduan biziko dira, eta orduan, claro, behar dute gaitasun komunikatiboa, bai? Gaitasun linguistikoa eta gaitasun metalinguistikoa ere, bai, ezta? Hizkuntzak zezaugarri dituzten, gogoeta hori egiteko gai izan behar dute, ezta? Eta mundu digital batean gaitasun digitala ere eduki behar dute, eta hor hizkuntzen erabilera eta hizkuntzetara hurbiltzeko eta hizkuntzek zerraztasun da ze tresna eskaintzen dizkiguten, ba, jakinin behar dugu, ezta? Lege berriak holako gauza batzuk zertzelatu egiten ditu. Bai? Zertzelatu. Baina iruditzen zaigu honek pista asko ematen dizkigula. Jakiteko norantz joan behar dugun eta zenbat eta zehaztuagoa daukagun profil hori, baita ere zeri, bai, zer landu behar dugun eta nola joan behar dugun horretara, ezta? Ta, guretzako adibidez hau izan zen oso pista interesgarria. Abiatzeko, ezta? Berriz, lege berriak B2 eta B1 jarri du neurria, ezta? Eta B1 eta B2 mailaz hitz egiten dugunean, hitz egiten ari gara normalean atal hauetatik, bai, gaitasun komunikatiboaz, linguistikoaz, metalinguistikoaz taipatzen. Zer esaten dute B2k eta B1k? B1an hizkuntza estandarrean puntu nagusiak ulertzeko gai izan behar da, egoera gehienetan moldatzen jakin behar du, testu soilak eta koherenteak osatu behar ditu, eta esperientzien, gertaeren, nahien eta asmoen berri emateko, bai, iritziak labur-labur arrazoitzeko eta asmoak azaltzeko gai izan behar du. Non lantzen dira honen gauzok eskolan? Barloen bidez, ezta? Arloetan integratu egin behar dira, arlo guztiekin hizkuntza adierazpena ere naturalki lotuta dagoelako, ezta? Hau ez dago ambientean, esan nahi dut, nabilagoa dana azpimarratzen, arloek batzuetan bere aldetik funtzionatzen dutelako, hizkuntzekin loturak egitea batzuetan ez delako hain naturala. Bai? Eta B2 esaten du testu konplexuetako ideia nagusiak ulertzeko gai, espezialitatearen arlokoak, jariotasunez eta naturaltasunez, ezta? Aritu behar dala, testu argiak eta xeheak sortu alditu, ikuspegi jakin bat aldezteko, aldeko eta kontrako argudioak emateko, bai? Guk arloak ikusten ditugu hor bete-betean. Modu naturalean, bai? Ikastetxean, geletan egiten dugun lan guztiak lagundu aldio. Garapen horri, ezta? Eta iruditzen zaigu ambizio handiko helburuak direla. Osea, ikasle guztiak nahi ditugu euskaraz eta gaztelaniaz hori egiteko gai. Eskolatik ateratzen direnean, ezta? Ambizio handiko helburuak dira eta gure zalantza da ze baliabide jartzen ote ditugun hori horrela izan dadin. Bai? Baliabideak oso importantea baitira. Gogoeta honek uste esan dut ez dagoela ambientean, ezta? Irakasle asko ez dira kontziente edo arloetako bereziki irakasle asko ez dira kontziente hizkuntzaren garapena arloen bidez ere, ezta? Gertatzen dela. Igual automatizatu egin dugulako ere bai, ezta? Ze jakintza eta hizkuntzaren arteko harremana ulertzeko errepresentazio desberdinak daude, bai? Badaude irakasleak pentsatzen dutenak, ba, ikaslea hiztun bihurtuko dela berez, arloan ikasten duen bitartean. Ja, murgildu dugu, bai, badago, testu inguru linguistiko jakin batean, beraz, ikasiko du berez. Bai? Hori da pentsamentu bat.
Beste irakasle batzu pentsatzen dute ikaslea hiztun bihurtuko dela arloan erabiltzen den leksikoa erabiltzen baldin badu. Claro, arloak ze ekarpen egiten dio hizkuntzari, terminologia, ez? Arlo bakoitzak bere leksikoa. Eta beste batzuk berriz, eta pentsa dezakezuen moduan gu hirugarrenean kokatzen gara, ezta? Ikaslea hiztun bihurtuko da arlo bakoitzeko komunitatera hurbiltzen danean. Eta arlo bakoitzaren komunitate horretan ez dago bakarrik leksikoa, ezta? Badago adierazteko modua, badago kultura jakin bat, badago, bai? Eta horiek landu beharko lirateke, ezta? Alegia arloa bera adierazteko modu propioarekin batera. Bai? Ez dira txanponaren bialdeak, dira txanpona bera. Bai? Importantea da hori, ze segun eta ze representazioetan kokatzen garen, gauzak egingo ditugu modu batera edo beste batera. Sakonduko dugu modu batera edo ez dugu sakonduko. Bai? Ordan horiek importanteak dira, ezta? Ta horrek eskatzen du hizkuntza ikuspegiaren lanketa egitea, bai? Eta lanketa hori irudikatzen dugu ikastetxeko hizkuntza proiektuaren txapelpean, hizkuntza proiektuak lagundu aldigulako eskolan momentu honetan daukagun anistasun eta heterogeneotasun eta egiteko modu hori guztiak kohesionatzeko, bai, konfluitzeko, ordenatzeko, bai, sakontzeko. Ikastetxe mailako gogo eta autua izan behar da, ezin da izan kanpoti datorkigun zerbait, behetik gora eraikitzen joan behar dugun zerbait da, irakasleak ekarri egin behar ditugu begira da honetara. Eta hori da gure lana, horregatik esaten nuen eskolako lana hitz egingo dudala, ezta. Gure lana da irakasleek ikus dezaten honek daukan garrantzia. Eta danon esku dagoela, hau ez dela hizkuntzako irakasleen lana, da guztiona. Ez arloko edo filosofiako edo matematikakoa hizkuntza irakaslea delako. Ez da. Bai, da filosofiako eta matematikako irakaslea. Baina ezin da egin matematika eta filosofia, matematika eta filosofiako pensamentu eraiki barik, eta pensamentu hori eraikitzeko edo adierazteko hizkuntza barik. Beraz, bai, hau da gure pensamentua, ez, nola baitu. Gainera pentsatu behar dugu ikastetxe mailako erronka izateaz gain herri mailakoa ere badela, ezta? Ze eskolak herrian kokatuta daude, eskolak bakarrik ezin du, hori askotan esan dugu, eta badaukagu erronka komunitate mailako, herri mailako dinamikak sortzen eta artikulatzen, ezta? Hori ere bada helburu. Gainera ikasleen jatorri linguistikoa kontutan hartuta, ikasle asko egongo dira murgiltze egoeran, danak ez, batzu bai, bai? Irakasleo kontziente izan behar dugu, horrek zeskatzen digun, ez baita gauza bera. Eta momentu honetan kontziente izan behar dugu, geletako egoerak direla komplejidade handikoak, ezta? Dauzkagulako molde askotako, jatorri desberdinetako, gaitasun desberdinetako ikasleak, ezta? Eta hor, ba ondo pentsatu behar dugu, ezta? Hobetu behar dugu horko esku hartzea, ezta? Eta orduan irakasleek behar dute murgiltze programa horretan daudelako kontzientzia, ezta? Eta zehaztu beharko ditugu baita ere edukiak. Osea, edukiak hizkuntza ikasgaietan adibidez ze eduki, ezta? Eta guk azken aldi honetan asko hitz egiten dugu errepertorioaz, ezta? Ze errepertorio nahi dugu eduki dezaten ikasleek. Bai? Ikasleek errepertorio hori eukitzea nahi baldin badugu, ze errepertorio daukagu irakasleok. Bai? Espiluaren ideia asko erabiltzen dugu. Orduan, hizkuntza ikasgaietan errepertorio kulturala lantzea ezinbestekoa izango da, ezta? Ezagutza eta gaitasun literarioa, kultura adierazleak, euskararenak noski, eta gure gelak eta gure eskolak momentu honetan daukaten ikuspegi eleaniztun eta heterogene hori eta kulturarteko hori kontutan eukita, behar bada beste batzuk ere bai, ezta? Errepertorio soziolinguistikoa ere oso importantea da. Bai, lanketa egin behar da, hizkuntzek daukaten estatusaz, hizkuntzekiko jarrerez, hizkuntzen aldaerez, erregistroez, gogoeta hori egin behar da, eta landu egin behar da, ezta? Errepertorio diskurtsibo ere, bai, ze testu genero manejatzeko gai diren, ezta? Nola diren gai eskola barruan, zein beraien inguruko testu inguruetan sortzen zaizkien egoera komunikatiboei egoki erantzuteko. Eta egoera komunikatiboei etzaie erantzuten esaldi batekin. Testu bidez erantzuten zaio.
bai, eskaerak egiten dira, elkarrezketak eukitzen dira, argudiatu egin behar dira gauzak, debate batean parte hartu behar dugu, testu bidez funtzionatzen dugu. Eta errepertorio linguistiko gramatikala ere bai, bai, garrantzitsua dira, eta hauek danak modu kohesionatuan landu beharko genituzke gelan, ezta? Eta gero arloetako alfabetatzea sustatzea ere oso importantea da, gauza bada hizkuntza ikasgaien nolabait errepertorioak zeintzuk diren eta bestea da arloetako alfabetatzea sustatzen dugunean arloetako errepertorioak zeintzuk diren, ezta? Ze arloa bere hizkuntza adierazpenetik baina ezina da la iruitzen zaigu. Orduan hor leksiko espezializatuaz gain hori ere bai, bai? Gaitasun diskursiboa beharko dute gure ikasleek, egitura kognitibo diskursiboa beharko dituzte, ahozko komunikazioa erronka handia da, bai? Ahoz trebeagoak nahi baldin baditugu, ahozko asko egin behar dugu. Ahozkoa zentralidadea hartu behar duen zerbait da, ezta? Eta guk asko lantzen dugu ahozko elkarrekintza gelan. Ban gure lan gaietako bat, irakasleekin lan egiten dugunean da hain zuzen ere nola kudeatu aldan gelan egiten diren arloen barruan, egiten diren elkarrekintza horiek eraginkorragoak izan daitezen. Eta lagun diezaieten ikasleei gero eta berbaldi aberatsagoak eta hobeak egiten. Hori da, horretan trebatu egin behar gara, ez gaude trebatuta. Ahozkoa ere urtetan ez da agendan egon. Eta asko kostatzen ari zaigu. Urteak daramago esaten ahozkoa zentralidade hartu behar duela, baina asko kostatzen da. Bai, gelako dinamikak aldatzea, arloen barruko dinamikak aldatzea, bueno, horretan, ez da, hori da gure erronka. Gure ustez, bide honetan metodologikoki behartu beharko genuke ba, komunikazio proiektuak sustatzea, ezta? Komunikazioa beti egon behar da egiten dugun gauza guztietan, hizkuntzarekin esperimentatzea, sormena noski, ikasleak erronken aurrean jartzea, ezta? Horrekin guztiarekin lortuko dugulako ba, gure ikasleak persona gisa garatzea baita ere, ezta? Bere adierazteko eta pentsatzeko gaitasunarekin. Eta guretzat importantea da kasu honetan baita ere eleniztasun gehigarriaren printzipioa. Kuminsek planteatu zuen aduelaia urte asko, ezta? Eta proposatzen zuen hizkuntza gutxituan ardatz duen ikasle eleaniztunaren profilaren bila nolabait jarri gaitu, ezta? Berak eleaniztasun gehigarriaren printzipioa ekarri zuenean planteatzen zuelako eskolak ikasleari etxeko hizkuntzari gehituko zitzaion hizkuntza moduan planteatzen zuelako, ez da? Eta adibidez, ba, gure garaian, murgiltze programak eta jarri zirenean martxan, bai, nahi genuen azan, erderaz zekienari euskera ere ematea, ez da? Baina alderantiz gertatzen zen, euskara zeukanari gaztelaniaz eskolatu eta euskara galdu egiten zuen, horrek efektu kentzailea dauka, ez da? Horri buelta emateko behar genuen bestea, hizkuntza minorizatuan, eskolatzen den prozesu batean, etxekoari beti gehituko zaio beste bat. Euskaldunari erdera gehitu zaio, eta hori erakutsi digu sistemak, eta erdaldunari euskara gehitu zaio. Modu guztietara gehitzailea da. Bai? Baina horretarako, importantea da, hizkuntza minorizatuan, bai, gutxiago, kasu honetan, ez da? Gutxiagotasun egoeran dagoen hizkuntzan pivotatzea, ez da? Eta erronka horretan, apur bat, planteamentua da, hasiera batean, elebitasun maila funtzional altua lortzea, ez da, gure kasuan euskera ez da gaztelaniaz, gaitasun maila txukuna jasotzea, hirugarren hizkuntzaren jabekuntzara paso egiteko, ez da. Badakigulako, hizkuntzak ikasten ditugun neurrian, transferentziak egiteko gai garela hizkuntza batetik bestara. Ez dakiguna da askotan, transferentzia hori ez dela modu automatikoan gertatzen, beraz transferentziak egitearen beharra eta modua ere landu behar dugu irakasleekin. Bai? Hori ere bada gure erronka, ezta? Eta hizkuntzen ikaskuntza irakaskuntza horretan erabilera esanguratsua sustatu behar dugu, aldi berean jarrera baikorrak suspertu behar ditugu, ze jarrera espaldima da baikorra hizkuntzen ikaskuntzarekiko, bueno, ez dizuet esplikatu behar ze pasatzen da. Badakigu, ezta? Eta metodologiak eraginkorrak erabili behar dira. Eta horretan egiten dugu lan. Ea nola metodologia horiek hobetu alditugun eta irakasleak trebatu alditugun horretan, ezta? Eleaniztasun hori gehigarria izan dadin. Badaude kritikak eleaniztasun gehigarriari. Badaude esaten dutenak
marko honetan kokatzen direnek hizkuntza horiek modu isolatuan irudikatzen dituztela, ezta? Badirudi hizkuntza bakoitza doala bere aldetik. Kuminsek berak esan zuen hizkuntza guztiak burmuinean elkarrekin daudela. Beraz, irakasleok kontziente izan ezkero irakasleok lagundu behar diegu ikasleei hizkuntza batetik bestera transferentziak egiten, bai? Eta baita ere hizkuntzak modu nola esango nuke? Aktiboan erabiltzen gelan. Momentu honetan, Cumminsek eleaniztasun dinamikoa ere hitz egiten du, ezta? Gelan hizkuntza bat baino gehiago daude aldi berean eta gure burmuinetan ere bai. Guk ja ez dauzkagu ikasle elebakarrak. Elebakarrak gutxi dauzkagu gelan. Bai? Nola erabili alditugu ikasleen hizkuntza errepertorio horiek bata besteari lagun diezaioten. Bai? Hori da apur bat daukagun erronka. Baina modu kontrolatuan. Ez edozi modutara eta berez. Bai? Leku batzuetan translanguitzinaren markoak lagunduko du eta beste batzuetan ez. Ez du danerako balio. Bai? Baina momentu honetan badaude markoak. Nolabait hizkuntzen arteko ba, lankidetzak eta joanetorriak eta modu pedagogikoan egiteko. Eta horiek findu behar ditugu. Bai? Nahi dugulako gero eta euskeraz hobeto, gaztelaniaz ere ondo, bai? Eta ingelesez ere bueno, ba, molda daitezen, ezta? Eta horretarako kontzienteki egin behar dugu hori guztia. Eta hau da, apur bat, ezta? Esan dudan metodologia, erabilera esanguratsua, horrek planifikazio bikoitzera eramaten gaitu. Bai? Planifikatzen dugun oro, orotan pentsatu beharko genuke ze eduki eta ze adierazpen, bai? Aldi berean. Bai? Landu beharko genituzke. Eta hori oso importantea da. Bai? Eta amaitzeko, apur bat, ba, ikasleen emaitzetan eragiteko, ez da? Uste dugu irakasleok, hizkuntzak ikasteaz eta irakasteaz ditugun errepresentazioak eta praktikak ere bai, bai? Aztertu eta landu egin behar ditugula, ez da? Hartu behar ditugulako eskoletan erabaki bateratuak. Eta nahi dugulako eskoletan irakasleen arteko eskuartzea kohesionatuagoa izan dadin. Osa, danok modu koherentean jokatu behar dugu. Bakoitzak tiratzen baldin badu alde batera, ez dugu lortzen. Eta hizkuntza proiektuak balio behar du prozesu horiek eskoletan basustatu eta ordenatu alizateko, ez da? Hori da pentsatzen duguna. Iruitzen zaigu familiekin ere pedagogia egin behar dela. Hori ere oso importantea da. Pedagogia etxean etxeko hizkuntzak indartu daitezen. Ze oso garrantzitsua da lehen hizkuntzaren garapena. Bai? Dana dalakoa. Lehenengo hizkuntza indartsua baldin bada horren gainean eraikiko dira beste guztiak. Horregatik atzerritar familiei hori esaten diegu. Osea, etxeko hizkuntzari eman garrantzia, ezta? Ikas dezatela, izan daitezela hiztun osoak etxeko hizkuntzan, eskolak ekarriko ditu eskolakoak. Bai? Hori da apur bat eta batak besteari lagundu egin behar dio. Eta hori bezain garrantzitsua da eskolako hizkuntzen gaineko jarrera positiboa sustatzea. Familietan hizkuntzen aldeko jarrera positibo hori jaso beharko lukete ikasleek. Ikasleek behar dute hizkuntzen aldeko jarrera. Bai? Eta hori oso oso importantea da. Orduan, familiekin egin daiteken pedagogia oso garrantzitsua da. Hizkuntza proiektua izan daiteke, ezta? Prozesua gidatzeko tresna eraginkorra eta kontuan eduki behar dugu irteera profila bebi izango bada, ezta? Ba, ikaskuntza eta irakaskuntza prozesua ezin dela edozein modutakoa izan. Orduan, aipatu ditudan irizpide hori guztiak dira hain zuzen ere, bai, irakaskuntza eta ikaskuntza prozesu horiek erregulatzeko, gidatzeko, errazteko, nolabait, bideratzeko, ba, begiradak, ezta? Begirada oso, begirada eta zer representazio daukagun, horretaz oso garrantzitsua da. Orduan, importantea da, ez bakarrik finkatzea zenbat ordu eukiko dituen hizkuntza bakoitzak. Hori bai, baina horrekin bakarrik ez daukagu, ez da nahikoa, bai? Gaur egun hitz egiten ari gara deredua ere hobetu behar dugula. Deredua badugu, baina hor hobekuntzak egin behar ditugu, bai? Dan ez da nahikoa, ezta? Zenbat ordu behar dugu baita ere irakasleen eskuartze kontzientea, ezta? Eta alderdi pedagogiko eta didaktiko sendoak, ezta? Eta gero euskara eta euskal kultura modu bateratuan ere ekartzea, ezta? Hori ere garrantzitsua da, ba, batak besteari laguntzen diolako. Eta horretarako behar ditugu baliabideak, ezta? Denborak eta espazioak nola blindatzen ditugu, ez bakarrik ikasleentzat gelan, baizik eta irakasleen formaziorako, bai?
irakasleen prestakuntza hori, irakasle, ikasle eta familien hizkuntzekiko jarreren eta portaeren lanketa, hori oso garrantzitsua da, eta komunitatearekin elkarlana ere bai, ezta? Ze, honekin guztiarekin, gure ikasleen eskubideak ditugu gogoan, gure ikasleek eskubidea daukate, eleaniztunak izateko, euskaldunak izateko, bai? Eta hori, ba, bermatzeko, bai, bukatu, dut. Hau esan azkenengo esaldia. Bai, eskerrik asko Karmele, aipatu duzun azkena hizkuntz proiektuak izan dira, eta igual horra joango gara Josebaren eskutik ere, berritzegunera egingo dugu salto, eta egunerokoan egiten duzuen lanketa horrei emango diogu bide. Bai? Ah, bai, bai, orain bai. Vale. Bueno, bazak itentzun dira zuen, hasi naiz aipatzen zoritxarrekoa naizen, Karmele Perezen ostean hitz egitea tokatu zaidalako, bai? Berak aipatu dituelako, egia esan, ba, guretzat gakoak diren aspektu gehienak, bai? Eta ona ere, ekarri nahi nituen, eta ekarriko ditut, bai? Guretzat esaten dut, eta hor moztu da kontua, guretzat esaten dudanean, berritzegunen agusiko, ba, izkuntzetan eta gabiltzan alkularien txal, bai? Beretxagunen nagusia, zuetako batzuk ezagutuko duzue, bada euskuntza sailburu ordetzatik organikoki eratortzen den zerbitzu bat, ikastetxetarako, aholkularitza, formazioa, formazio zerbitzu bat, bai? Eta hori, ba, gure lana gehien bat da, ba, programak, egitasmoak, eskuartzeak eta implementatzea ikastetxetan, ba, besteak beste, ba, Karmelek aipatu dituen aspektu horiek garatzeko ikastetxetan, bai? Bueno, orduan hasteko, nik beti hasi nahi du, hasten naiz, bueno, nik beti ez, eta hau kopiatu diot igual Kika Monarrizi. Ez da Kika Monarrizek beti hasten ditu bere hitzaldiak, batez ere hezkuntzarekin zerikusia daukatenak, aitortza bat egiten, ezta? Eta nik ere uste dut importantea dela aitortza hori beti aipatzea, ezta? Ikaragarria da gizarte honek azken 40 urteetan hezkuntza arloan egin duena. Ikaragarria da. Gizarte hau aipatzen dut ez bakarrik Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiko gizartea, bai? Euskal Herri osokoa, bai? Bakoitzak bere ezaugarri, bere marko, araudi markoaren barruan eta bere ezaugarri sozio linguistikoaren barruan, denok egin dugu alegin ikaragarria gure umeak eta gure gazteak euskalduntzeko hezkuntza sistemaren bitartez, bai? Eta alegin hori ja, ona etorrita, Araba, Bizkaira eta Gipuzkoara etorrita, aldegin hori ikaragarri izan da. Ez soilik, ba horretarako lege tresnak eta jarri zirelako abian, 80ko eta 90ko hamarkadan, baizik eta gero, gizarte eragile guztiek ere ikaragarrizko lana egin dutelako. Eta horri esker, ba aitortu behar dugu, munduan leku gutxitan lortu den zerbait lortu dela gure hezkuntza sisteman, bai? Eta da oso gorakada handia ematea ezagutza arloan, gutxienez euskararen ezagutza arloan gure gazte jendearen artean, bai? Da hori, besteak beste eginda, ba ikastetxei esker, irakasleei esker, familiei esker eta oro har gizarte osoari esker, bai? Aitortza hori eginda, onartu behar da, eta Kik ere gauza bere egiten du, aitortu behar da oraindik, ba, botila erdi bete eta ikusi dezakegula, edo erdi utxik ikusi dezakegula, ezta? Osea, oraindik ere asko dagoela egiteko, ezta? Ezagutza maila, nola bait, bueno, ba, maila gorakada handia eman baldin bada ere, ezin dugu esan gauza bera erabilerari dagokionez, bai? Hor ere asko dagoela egiteko, eta asko dagoela betzeko. Bueno, aitortza honekin bukatzeko, esan behar da, 40 urte hauetan, nolabait, lehen Eba kaipatu du, ereduak ezarri zerenetik, ba, ikusi da, nolabait, elebitasuna, hasieran elebitasuna zitze egiten genuen, ezta? Elebitasuna lortzeko, eta orain elebitasuna lortzeko, eredurik eraginkorrenak izan direla, euskararekiko, hau da, hizkuntza ahularekiko, esposizio denbora gehien izan dituzten ereduak, bai? Horiek izan dira, nolabait, arrakastatxuenak, bai?
bereduak kasu batzuetan ikastetxe batzuetan beredua da iaia de eredua ikasgai gehienak euskaraz ematen dituztelako baina batez ere de eredua ezta hori izan da arrakastatxuena. Orduan, bueno, logika hori jarraituz, ba, ez, denok pentsatzen dugu, ba, de eduko antzeko sistema bat edo antzeko antolamendu bat izan beharko lukela ikastetxe guztietan ezarri beharko litzatekena arrakasta hori lortu nahi baldin badugu behitzat, bai? Ados. Claro, baina gauza ez da hain simplea, bai? Imagina dezagun lege honek azkenean, ba, lege hau aprobatzen dela, eta imagina dezagun lege berria aprobatzen da, eta nolai gainditu egiten direla ereduak, bai? Pentsa dezagun A eta B eta D ereduak desagertzen direla, eta danok ereduk bakar batera goazela, bai? Horrela ere ez dago dana konponduta, ez da gutxiagorik ere, bai? Zergatik, bueno, ba, dereduan ere, gaurko dereduaten ere, ba, zailtasunak ikusten ditugulako. Eta hainda komplezua dereduko ikastetxetan dagoen egoera, non agian, 80ko, 90ko hamarkadetan dereduak lortzen zituen emaitzak eta lortzen zituen, emaitzon horiek, gero eta zailagoa egiten zaigula deredu horretan ere lortzea. Bai? Da hori realitate bat da, bai? Da hori zigartik gertatzen ari da, bueno, ba, hori gertatzen ari da, besteak beste, ba, deredua asko aldatu delako, bai? Soziologikoki eta aspektu guztietan. Pentsa dezagun, lehen Ebak erakutsi digun grafiko hartan, ezta? Pentsa dezagun, 80ko, 90ko, hamarkadetako deredua, oraindik minoritarioa zen deredu hori, ezta? Deredu horrek zituen ezaugarriak, deredu horren ikastetxeetako kide guztiek zeuzkaten ezaugarriak. Eta gaur egungo ikastetxeetan, dereduko ikastetxeetan dauzkagun ezaugarriak oso desberdinak dira. Aldaketak ikaragarriak izan dira, 21. mendea etorri denetik. Bai? Besteak beste, lehen A eta B eredutan zeuden ikasle eta familia horiek orain dereduan daudelako. Bai? Hau da, nolabait, dereduaren unibertsalizazio, demokratizazio horrek ekarri du, ba, hor barruan daukagun panorama ez dela, orain dela, 20-30 urte geneukan panorama. Oso desberdina da. Orduan, oso desberdina da, ikaslearen anistasuna ikaragarria delako, hizkuntzen anistasuna ikaragarria delako, familiak oso desberdina direlako, familia bakoitza dauzka interesa, ezagutza desberdina, irakasleak ere aldatu direlako, bai? Pasaren mendeko 80ko hamarkadan dereduan zebiltzan irakasleak, maizu maistrak, bueno, hiek ziren munduko pertsonek motibatuenak umeak euskalduntzeko, bai? Pues gaur egun, olakoak ere asko daude oraindik, asko ditugu, zorionez, baina beste batzutan, pues lehena ere Karmelek aipatu du, ba, beste irakasle batzuk ere ez daukate ainargi, bai, haiek klaseak ematen dituzte euskaraz, baina ni biogeo eman behar dut, bai? Hau da, den aldatu da asko. Orduan, guk beretzegunetik eta pentsatzen duguna da, eta ez beretzegunetik bakarrik, hau da, hezkuntzan gabiltzan eragile gehienak eta unibertsitatean pentsatzen duguna da, egoera berriari erantzun behar diegula, ba, modu eta tresna berriekin. Bai? Ezin dugu egin, 80ko hamarkadan egiten deredoan egiten genuena, zergatik, ba, egoera asko aldatu delako. Orduan, ba, joan behar dugu, ba, gauza desberdinak egitera, gauza berriak probatzera, edo agian hain berriak ez ziren gauza batzuk eta ondo funtzionatzen zutenak, baina orain apoleta azuta dauzkagunak ere berri egitera. Hau da, pentsatu behar dugu, ba, A eta B ereduen desagerpenarekin ere ez daukagula gure hezkuntza sistemaren hizkuntza korapiloa, ez daukagula askatuta, ez. Jan behar dugu, ikustera non dauzkagun zailtasunak eta zailtasun horiek erantzuteko zer egin beharko denuken, bai? Bueno, ba, horretan ari gara apur bat, ezta? Begiratu zeintzuk diren gaur egun dereduak edo gure hezkuntza sistema nagusiak dituen erronkak, dituen zailtasunak eta horiei nola erantzun modurik onenean, bai? Bueno, nola erantzun horretan, egia esan, Karmelek aipatu ditu gako nagusiak. Hau da, ikusi behar dugu,
gure hezkuntza sisteman dauzkagula, aurre apuntatu da neukan, ambizio handiko helburuak, Karmelek esan du ere bai, ambizio handiko helburuak ditugu. Gure hezkuntza sisteman lortu nahi duguna ez da bat ere erresa, bai? Umeak eta gazteak izatea ikasle, euskaldun, eleanistun, orekatuak, hau da, amaitzea haien etapa, jakinda, berdin, bi hizkuntza ofizialak, eta nahiko ondo, gutxienez hirugarren hizkuntza bat, ez da bat ere erresa. Ez da, eta hori horrela da, eta horrela izango da. Bai? Orduan, ambizio handiko helburu horiek lortzeko, zer egin behar da? Bueno, pues gauza asko egin behar dira, eta batez ere guk aipatzen dugu hiru lau aspektu eta Karmelek aipatu dituenak dira, bai? Lehenengo eta behin. Sartu behar zaigu buruan, eta hau ez da berria, baina zaila da, buruan sartzea, murgiltze sistema batean, non ume gaienak eskolatzen diren etxekoa ez den beste hizkuntza batean, eta gainera, etxekoa ez den beste hizkuntza hori, ez bakarrik ez dela indartza, baizik eta egoera minorizatuan dagoen, sistema horretan irakasleak izan behar badugu, eta sistema horretan ezi nahi baldin baditugu gure ikasleak, etengabe irakasle guztiek berdin du zer ematen duten, etengabe eduki behar dute hizkuntzaren txipa piztuta. Eta implementatu behar dituzte, ez soilik haien arloko edukiak eta kompetentziak garatzeko estrategiak, baizik eta horrez gain, hizkuntza ikasteko eta hizkuntza kompetentziak eskuratzeko estrategiak ere bai. Hau da, aldatu behar dugu klaseak emateko modua. Bai? Aldatu behar ditugu klaseak emateko moduak. Elkarri eraginean, ahozkotasunean, oinarritako metodologiak, jakitea momentu bakoitzean nik zetestu mota landu behar dugun teknologia ikasgai ematen dudanean eta dakidalako aldi berean beste nire beste irakasle bat dagoela testu mota hori bera agian beste hizkuntza batean lantzen, hau da, txertatu behar dugu gure ikastetako kurrikulumean edo zein arlotako kurrikulumetan txertatu behar dugu hizkuntzen trataera bateratua eta integrala, bai? Irakasleak izan behar dira hizkuntza irakasle momentu oro, ez daukagu beste remediorik. Gure egoera inkonplexoa da, ze hori da hasierako abia puntua, bai? Momentu oro irakatsi behar dugu gure arloa eta hizkuntza. Osea, hori lehenengo eta behin, ez? Autu metodologiko didaktiko egokiak aukeratzea ikastetxetan. Bigarrena, konprobatuta dago ere hori ez dela nahikoa. Ez badugu lortzen ikasleen gandik euskararekiko eta euskal kulturarekiko atxikimendu minimo bat. Bai? Gure ikaslei erakatsi aldiegu bi, hiru, lau hizkuntza, baina ez badizkiegu tresnak ematen hizkuntza horiek baloratzeko, balioesteko, errespetatzeko, hizkuntzak eta atxikituta daukaten kultura horiek ulertzeko, ezagutzeko, errespetatzeko, jakiteko zergaitik erabili behar dugun bat edo beste bat segun ze kontestutan, espadiegu ematen, eta hori hau ere Karmelek batu, espadiegu ematen oinarrizko ezagutza soziolinguistiko bat, bueno, ba, ikaslek esango, orain hau euskara, hau gaztelania, baina nik jo voy a hablar el que más fácil me sale, ¿está? O sea, atxikimendu hori landu egin behar da ikastetxetan. Atxikimendu lantzeko, oinarrizko ezagutza soziolinguistiko bat txertatu beharko dugu gure kurrikulumetan, gure eguneroko jardueretan, eta baita ere, eta hau ere Iratxe Retolazak asko aipatzen du, Iratxek esaten du, berak lortu zuela euskarariko atxikimenda kulturaren bitartez. Bera, hasi zen ertzainak taldeak entzuten, eta esan zuen, guau, hau zer da, ez da? Hau da, kultura ere, euskal kultura ere oso importantea da, ez bakarrik gurea delako, eta ezagutu behar dutelako, baizik eta bidea oso ona izaten delako batzu, askotan ere bai, hizkuntzarekiko atxikimendu hori lortzeko. Beraz, hori ere beste gako garrantzitsu bat da, bai? Beste bat, hau ere,
askotan aipatzen da, eskolak bakarrik ezin du. Zenbat eta zenbatetan entzun dugu hori, ezta? Eskolak bakarrik ezin du. Ikastetxerik arrakastetsuena ere, ezer gutxi izan daiteke, gero ikasleek, umeek, gazteek, eskolaz kanpoko, beste sozializazio esparruetan, espadaukate aukerarik, espadaukate eskaintzarik euskaraz bizitzen jarraitu alizateko. Hori ere, nik uste dut lege berriak ere artikulu batean aipatzen du, ez? Ba, udal, ez dakit oso ondo ze izen ematen dion, baina, bueno, udaletan, udal mailetan ere antolatu beharko direla organoak hezkuntzarekin batera, udaletako hezkuntza proiektak eta garatzeko, eta hor nik uste dut klabe bat izan daitekeela, ezta? Nola artikulatzen dugun herri bat, auzo bat, udal bat, eskola bakarrik ez izateko nolabait euskaren arnazgune bakarra herrian, ezta? Da, hori ere oso oso importantea da. Ume batek bizi dezake eskola eta eskolan ematen dion euskara, onarpen gehiagorekin edo gutxiagorekin, baina gero futbolera baldin badoa, futbola egingo badu gaztelaniaz, eta musika akademariangoa da, osea, gustoko dituzten gauzak egingo badituzte gaztelaniaz, ez goa zinora, bai? Familiak. Familiak ere oso importanteak dira. Familiekin gertatzen da gauza bat, ez? Gero eta gehiago batez ere, kanpotik etortzen zaizkigun umeen familiek, askok eta askok ez dakiten nora datozen, benetan. Pentsatzen dute, bueno bai, espainiala datozela, eta orduen, Espainian badagoela hizkuntza bat espainola edo gaztelania deitzen dena. Eta benetan askok eta askok, ez zuten espero, beste hizkuntza bat ere hor badagoela. Ez da, orduen, erresistentzia batzuk egoten dira familia batzuen partetik, orduen, oso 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 ondo komunikatu behar digu familiai zer egiten dugun eta zergatik egiten dugun, bai? Orduen, aspektu horiek guztiak kontuan hartu behar ikastetxe batean. Dereduko ikastetxerik, hau da, euskararekiko esposizio maksimoa duen dereduko ikastetxe bat, non bakarrik emango dira iruzpalau ordu gaztelaniaz, iruzpalau ordu ingeles ez da beste guztia euskaraz, ikastetxe horietan ere, aipatu dituen aspektu hau guztiak, ez badira kontuan hartzen, gaur egun, daukagun panoramarekin, gaur egun zaila izaten da, benetan hizkuntza helburua lortzea, olako ikastetxetan ere bai. Orduan, hori dena kontuan hartu behar da, benetan jarraitu nahi baldin badugu gure ikastetxeetan arrakasta lortzen. Da, hori guztia non islatu behar du ikastetxe batek? Ba, hizkuntza proiektuan, bere hizkuntza proiektuan. Hizkuntza proiektua ikastetxek badaukate, gehienek badaukate eta batzuk badaukate orain dela 5 urte, orain dela 10 urte eta orain dela 20 urte ere, bai. Hizkuntza proiektua beti da, izan da dokumentu bat, hizkuntza proiektutik eratortzen den dokumentu bat, dokumentu loteslea gainera da, esaten dena eginin behar da, baina bai da egia kasu batzuetan hizkuntza proiektu horiek, bueno, egin dira ikastetxaren bizitzaren momentu batean, baina batzutan hor, edo kajoian geratu dira, edo ezaio eman garrantzian dirik, edo ez dira gero benetan garatu, ez da? Eta gure ustez, urrengo urteetan, hizkuntza proiektu horrek bere biziko garrantzia izango du, bai? Ez dakit lege hau onartuko den, edo antzeko lege bat onartuko den, baina ja lege honek aipatzen du ikastetxeak izango duela orain baino, nolabait, eskumen gehiago, bere hizkuntza proiektuaren bitartez, hizkuntzeekin zerikusia dauzkaten aspektu guztietan erabakiak hartzeko. Antolamenduzko aspektuetan, aspektu metodologikoetan, ze pizu, ze leku, ze espazio eman behar zaion hizkuntza bakoitzari, hori guztia hizkuntza proiektuan adierazi egin beharko da. Beraz, argi dago, ikastetxe batek hizkuntza proiektu hori idazten duenean, benetan findu eta asmatu beharko du, nahi baldin badu lortu legeak aipatzen dituen helburu hori lortzeko. Orduan, hori
lege berriak, ja, bere artikulu batean hori aipatzen du, baina hori oraindik ez dago onartuta. Carmelek ere esan du, baina bai daukago onartuta kurrikulum bat. Eta kurrikulum berri horrek ere, zortzigarren artikuluan, el zortzigarren artikulua ba, bueno, kurrikulum berriaren artikulatuan, zortzigarren artikulua da, oso artikula aburra da, 6 puntutxu dauzka. Eta 6 puntuetako lehenean ja hori ere aipatzen da. Ikastetxeak bere hizkuntza proiektuaren bitartez, bere ikastetxean implementatzen diren hizkuntzekin zerikusia dauzkaten programa, kurrikulum, zer guztietan, erabakiak hartu behar direla, hizkuntza proiektuaren bitartez. Hori ja, gaur egun indarrean eta funtzionamendua dagoen kurrikuluman esan egiten da. Orduan, guk berritzegunean, ba, argi daukagu, urrengo ikasturtan hizkuntza proiektu, ikastetxeko hizkuntza proiektuak indar handia hartuko duela, lagundu beharko diegula ikastetxei hizkuntza proiektu eraginkorrak, horrela deitzen diogu, bai, hizkuntza proiektu eraginkorrak idazten, eta horretarako lehen aipatu ditudan aspektu horiek guztiek, guztietan nolabait, eman beharko diegu laguntza ikastetxei hizkuntza proiektuak idazteko, baina noski, eman beharko diegu laguntza ere bai hizkuntza proiektuetan zer idatzi behar den ere laguntzeko, bai? Zeintzu diren gako nagusiak, nola aipatu hizkuntza proiektuan hizkuntza tratara integrala jorratu behar dugula, nola islatu hizkuntza proiektuan zen olako komunikazioa egon behar den familiekin, osea, hori guztia, bai? Eta horretan ari gara. Hau da, aipatu ditudan gakoietako bakoitzen, martxan ditugu programak, martxan ditugu eskuartzeak, martxan ditugu ikastetxe batzuekin hartu emanak eta formazioak eta alkularitza, haietako batzuk hain zuzen ere UESI fakultatearekin, beste batzuk klusterrarekin, beste batzuk beste eragile batzuekin, eta nik uste dut hortxe jarri behar dugula jo puntua, ez da? Nik batzutan irutzen zaite, eta lehen Karmelekin ere gondan izkomentatzen, ze pena oraindik ibili behar izatea A, B, D, D, A, B, kendu, ez kendu. Nik uste dut horrek kentzen dizkigula guztioi energia eta benetan, eta odol txarra egiten dugu oraindik gai honekin gaudelako, ez da? Joan gaitezen ja benetan muinera, ez da? Guazen ja hori eztabaidori gainditzera, eta guazen ikustera, ikastetxek zer behar dute, ez da? Zer eman behar diegu, ez da? Eta, ze ikusten dugu, dere duko ikastetxetan ere, gaur egungo egoeran, gauza asko daudela aldatzeko, bai? Bukatzeko, hau guztia, ez da posible izango, eta honi ere Karmelek eman dio itzelezko garantzia, ez pa dugu irakaslego sendo bat. Irakaslea da azken finean, egunean 8 orduz ikaslekin egongo den pertsona, profesionala. Irakaslea da, aipatu dituen aspektua guztiak, azkenean gelan eta gelaz kanpo praktikara eraman beharko dituenak. Hor daukagu ikaragarrizko erronka. Bai, irakasleen hasierako formazioan, hau da, irakasle eskoletan daudenean, eta baita ere gero ja, behin lanean egonda, etengabeko formazioan, formatu behar ditugu irakasleak, benetan, hain konplexua daukagun hezkuntza sistema batean, aritzeko. Eta ez da erreza. Bat, bi, iru, gutxinez lau aspektutan formatu behar ditugu ondo irakasleak. Lehenengoa, kompetenteak izan behar dira, hizkuntza komunikazioko kompetenteak izan behar dira. Ondo hitz egin behar dute, euskeraz, gaztelaniaz, ingelesez ere bai zenbait aspektutan. Hau da, formatu behar ditugu hiztun osoak izan daitezen. Formatu behar ditugu aspektu didaktiko eta metodologikoetan. Jakin dezaten zeintzu diren gakoak hizkuntzak irakasteko gurea bezalako sistema batean, non
lehen aipatu dute, non ikasle gehienentzat euskara bigarren edo hirugarren edo laugarren hizkuntza den kasu batzuetan eta gainera egoera minorizatuan dagoen eta horretarako gako batzuk, gako metodologiko batzuk balio dezakete naiz eta Frantziatik edo Italiatik etorri berrikuntzak, baina beste batzuk agian ez, edo beste batzuk moldatu egin beharko ditugu, bai? Horretan ere formatu egin behar ditugu irakasleak. Irakasleak formatu behar ditugu euskal kulturaren eta eduki soziolinguistietan ere bai, irakasleek ere izan behar dute oinarrizko formazioa horretan. Ez egin barrez, irakasle batzuk ere oso urrun daude euskal kulturatik, oso urrun, bai? Eta nola nahi dugu txertatu gure kurrikulumetan eta euskal kultura irakaslea bera espada horretaz jantzita, bai? Eduki soziolinguistikoetan ere bai, irakasleok ere jakin behar dugu zeintzu diren hizkuntzaren egoerak eta bar, eta laugarrena, formatu behar ditugu bai irakasleak eredu eta eregile izan daitezen. Izan daitezela, eukide dezatela beti hizkuntzen txipa beti piztuta ikastetxean. Gela barruan, gela eskampo, pasabiretan, eta bar, bai? Hor ere, badago zer egin. Badakite beti amaitzen dugula beti, irakasleak, baina alaxe da. Marko teorikoan oso polita geratu behar diren gauza, baina marko teorikoetako gauza horiek gero, ikasgelara eramateko irakaslea izan behar da protagonista, bai? Eta, bueno, horretan ari gara, eta lan asko dago egiteko, baina, eta amaitzeko, barkatu. Tresna berriak esan ditudanean, nik uste dut, eta uste dut ere Eva aipatu duela, ezin gara egon oraindik, 82ko normalizazio legearekin, eta 83ko eskola publikoko legearekin. Egin dute bere bidea, etekina atara zaie bi legei, aspektu batzuetan, baina tresna berriak behar ditugula argi dago, bai? Eta tresna juridikoak, eta gero tresna metodologikoak, eta tresna didaktikoak ere, bai. Eta, bueno, bai, lortzen dugun. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Joseba, zuri ere. Azalpen txiki bat emateagatik, ez dut moztu nahi izan, iruditzen zaidalako tankerako jardunaldia antolatu dugula, eta beraz, aprobetsatu behar genituela gaur genituen izlariak, eta horregatik luzatu gara, ondorioz, bukatuko dugu lehenengo saio hau ikuspegi juridikoarekin, Inigorekin, eta ziurrenik aurrik usten dut ez digula demorarik emango galderetarako, beraz, barkamenak eskatzen dizkizuet, baina iruditzen zitzaidan, nik neuk baloratu dut, iruditzen zitzaidan interesgarriagoa zela gaur hemen genituen ikuspegi eta ditu hauek esateko zutena benetan entzutea, eta izango dugu seguramente ziurrenik denbora luz eta zabalitz egiteko eta galdetzeko, baina bai egingo dugu Inigo Urrutiarekin bukatu, eta galderak egotekotan bigarren blokean Peiok egingo duen azalpenarekin hor luzatu gaitezke, eta izango dugu tarte luzeago bat osnarketa gogoetak eta galderak egiteko, baina hori Inigorekin bukatuko dugu beraz gaurko lehenengo saioaren zati hau. Bueno, eskerrik asko guztioi, ez da entzuten da, bai? Bai. Bueno, eskerrik asko gonbidapenagatik, EH Bilduri, eta bueno, bereziki Koitzi, hori bile gara, apurar antolakuntza eta nola, eta zer, eta beste, eta zer. Bueno, nik ibilbide txo bat proposatu nahi dizuet, ibilbide juridiko txiki bat, hain zuzen, bi ardat bat egiten dute tokitik, ez? Batetik, hizkuntza eta, bueno, hizkuntzaren estatus juridikoa batetik eta bestetik hizkuntza, ez? Nire betaurrekoak ezagutzen dituzue, betaurreko juridikoa dira, baina, bueno, juridiko zeak, ez? Bapura bereziak ere badira, ez? Hala ere, mundu juridikoa eta larun bata goiza da eta zaitu etola horrekin larregi azpimarratuko eta zaiatuko nezalik eta modurik zehatzenean ideia batzuk zeuekin konpartitzen, ez? Hain zuzen bi ideia dira jorratu nahi nituzkeenak, bata da hezkuntza lege proiektu honetan
ze hizkuntza aldetik ze ezaugarri agertzen ditu legeak, bai? Hizkuntza aldetik ze ezaugarri, ze berrikuntza dakarren. Eta gero bigarrenik bueno, ba, aktualitateari heltzen, ba, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Euskadiko Alderdi Sozialistak aurkeztu duten, emendakin bateratu horren helmena zein izan daiteken, eta bueno, nolabait niri sortzen zaizkidan zenbait zalantza bentsat plazaratuko dizkizuet, ez? Bueno, airean utzi behin, ez? Hain zuzen, Euskal Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialistaren arteko emendakin bateratu hortako bosgarren emendakina, bereziki itxaurreari dagokiona, eta gero badago beste bat ere, bat nire zalantza batzu sortzen dizkidana, legearekin nolai txertak eta zaia duelako eta dago eta zigarrena, baina, bueno, ideia solteak eta orokorrak. Bueno, zertan sartu aurretik, bi ideia horietan sartu aurretik, aldez aurreko, bueno, ohar txiki bat, ez, ohar, edo, testu inguruan sartzeko. Eta da, ikuspegi juridikotik ze lotura bilatzen zaio hizkuntza eta hezkuntzari, ez? Bueno, noi, txampon horrek bi alde dauzka. Batetik, hezkuntza oinarrizko eskubide bada, bai? Giza eskubide bada, nazioarteko hitzarmenetan eta jasotakoa. Eta nolabait giza eskubidea den neurrian, nolabait eskubide horren aurkako bueno, ba, zerak, bueno, pues egon daitezken bueno, ba, jarduerak eta barrez, ba, giza eskubidea babesteko mekanismoetatik pasatu dira. Hain zuzen, Belgikan gertatu zen guraso batzuk, zonifikazio egin ondoren, zonalde nederlandezko zonaldean bizi ziren guraso batzuk planteatu zuten eurak nahi zutela euren seme-alabentzako hizkuntza aukeratu. Hizkuntza aukeraketa eskubidea galdetu zitzaion auzitegiari, beraz Estrasburgoko giza eskubideen auzitegiari, eskubidea, hizkuntza eskubideak barne hartzen ote du hizkuntza aukeratzeko eskubidea. Ados? Guraso haiek nahi zuten azan, nahiz eta zonalde, nederlanderazko zonaldean bizi, nahi zuten euren ikasle, euren guras, zeme alabei, ba, frantxezerazko irakaskuntza bermatu. Auzitegiak argi esan zuen, zein da hezkuntza eskubidea, giza eskubide horrek duen hizkuntza karga edo hizkuntza, ez? Hizkuntza karga, zein da? Eta esan zuen, hezkuntza eskubideak ez du barne hartzen hizkuntza aukeratzeko eskubiderik. Hezkuntza eskubidea bermatu behar duena da ikasleak ulertu behar dutela mezu dozenteak eta hori. Beraz, hizkuntza ulergarri batean bai, baino hizkuntza aukeratzeko eskubiderik ez dator hezkuntza eskubidearen, zera, bere muinetik edo ez dator hortik, bai? Beraz, hori konfiguragarria da, bai? Hizkuntza aukeratzeko eskubidea, beraz, ez da nahitaezko sistema testu inguru elebidunetan. Txamponaren bestaldea, hizkuntza ofizialtasunak zer gehitzen dio, hizkuntzaren ofizialtasun estatus horre zer gehitzen dio hezkuntza sistemari. Bueno, aurrekoari lotuta, jurisprudentzia hau giza eskubideen, Estrasburgoko giza eskubideen auzitegiko jurisprudentzia da, oso aspaldikoa, 1968ko sententzia badago, Belgikako kasuari buruzkoa, zuetariko asko seguru ezagutzen dozuena. Bueno, ba, jurisprudentzia hori berori, konstituzio auzitegiak bere egin zuen, hain zuzen Katalunian gertatu zena eta gertatzen ari dena oraindik da, zenbait sektorek nahi dutela hizkuntza aukeratzeko eskubidea bermatu dadila Katalunian. Hau da, gaztelera hutsezko irakaskuntzaren aldeko sektore batzu badaude Katalunia. Bai? Eta hori izan, hain zuzen, konstituzio auzitegiari planteatu zitzaiona, eta konstituzio auzitegiak 337/1984 sententzian, esan zuena zan, hizkuntza aukeratzeko eskubidea ez datorrela, ez dela nolait eratortzen hezkuntza eskubidetik, ez dako ofizialtasunaren bi hizkuntza ofizialen estatus horri ere ez aiola lortzen. Beraz, legisladoreak konfiguratu dezakeela hezkuntza
sistemaren hizkuntza konfigurazioa, bai? Ofizialtasuna beraz zer? Ze karga du, ez? Hezkuntzaren gainean ofizialtasunak zer eskatzen dio edo hezkuntza sistemari. Ba, konstituzio auzitegiak hainbat sententzia eta norbaitek datuak baldin, nahi baldin baditu, ba, eska diezadala, eh? Baina, hainbat sententziatan esan duena izan da, ofizialtasunak eskatzen diona hezkuntza sistemari da, hezkuntza sistemaren bitartez, hizkuntza ofizialen ezagutza eraginkorra. Hizkuntza ofizialen ezagutza eraginkorra. Hori da, helburu klabean planteatzen da lotura hori. Beraz, esandakoaren arabera, aldez aurreko bi ideia, bata, hizkuntza aukeratzeko eskubidea, ez da nahitaezko sistema, ez da eratortzen zuzenbidetik, eta bestetik, zuzenbidetik edo eratortzen den zera, eratortzen den ondorioa da, hizkuntza ofizialen ezaguntza eraginkorra bermatu behar duela hezkuntza sistemak. Hori bai. Izatez, bueno, estatu espainiarrean, ba, bueno, pues, bi sistema ezarri dira, ez? Bata, Euskal Autonomia Erkidegoan planteatzen dena, eta partzialki Nafarroan baita ere, eta da, separazio sistema bat, ez? Edo banaketa sistema bat. Segregazio, hizkuntza segregazio sistema bat. Ikasle batzuk, gaztelerazko gela batzutera doaz, eta beste ikasle batzuk, euskerazko taldetara doaz. Gela ezberdinetan segregatzen ditugu hizkuntza aldetik, bai? Hori da Euskal Autonomia Erkidegoan eta partzialki Nafarroan erabili izan den sistema orain arte. Eta orain planteatzen ari dena da hau sistema hau berau kopiatzea Balear Irlatan. PP eta Vox indarrean dauden Balear Irlatan planteatzen ari da nola sistema hau, nola konjuntzio sistematik separazio sistema batera pasatzea. Ez dakit azkenean zertan geratuko dan, baina bueno, batetik beraz dago sistema hori, hizkuntza aukeraketaren arabera ikasleak banatzen dituen sistema, eta bestetik konjuntzio sistema bat. Hau, bueno, Katalunian, Galizian, eta aplikatu izan dena hain zuzen. Gatozen beraz, ikustera, hola, zertxela da klabean, ez? Ba, bueno, lege proiektuak ze ezaugarri, ez? Ze hizkuntza ezaugarri dituen. Nik uste dut, azpimarragarria diela ikuspegi juridikotik bentsat, hiru ezaugarri. Bata, sistemaren konfigurazioa. Eta sistema berria planteatzen da, edo konfiguratzen da, horrel, modu honetara. Euskera ardatz duen sistema eleaniztuna izango da. Euskera ardatz duen sistema eleaniztuna. Beste artikulu batzuetan, hitz egiten da, erabiltzen dien termino dira, ezurduratzat bi hizkuntza ofizial eta atzerriko hizkuntza bat gutxienez izango duen sistema. Beraz, sistemaren konfigurazioa, nolabait, ez du hizkuntza aukeraketaren eskubide hori, ez dauka urruti dago sistema hortatik. Bigarren ezaugarria, lege proiektuarena, ezagutza mailetan zera jartzen du, nolabait, indarra jartzen du, ez? Ezagutza mailak zehatz finkatzen ditu lege proiektuak. Derrigorrezko hezkuntza amaitzerakoan maila jakin batzuk izan behar dira. Hori bermatu behar zaie ikaslei, helburuei begirako osera. Eta hirugarren ardatza edo hirugarren klabea da ze tresna aurreikusten duen legeak hori garatzeko. Bueno, hitz egin da hemen, tresna da hizkuntza proiektua. Hizkuntza proiektua da bitartekoa, ez hizkuntza ereduak orain arte bezala, bai? Ikastetxe bakoitzak landu behar du, ba, hizkuntza proiektua, hizkuntzen trataera, hizkuntzen erabilia bertan jaso behar da. Egia da lege proiektuak, 67. artikula muga batzuk ezartzen dizkiola hizkuntza proiektuari. Bata, ezin daiteke edozen modutara landu, baizik eta euskara ardatz nagusi izan behar du hizkuntza proiektuetan. Eta gero hizkuntza ofizialak eta atzerrikoa, zaten du, irakaskuntza hizkuntzatzat hartu daitezkela, bai? Lenguas de aprendizaje. Bueno. Eta gero aipatzen da, ezaugarri soziolinguistikoak eta sozioekonomikoen arabera landu behar diela, edo hoiek kontuten hartu behar diela. Beraz, non dago aldaketa? Legeak ze aldaketa proposatzen digu, lege proiektuak, eh?
Batetik, banaketa edo segregazio, gaur egungo segregazio sistematik jauzi bat egitea, eta konjuntzio edo integrazio eredu batera goazela, eredu orokortu batera salto egiten dugu. Hori egia da, estela legeak ez duela esplizitatzen, ez du esplizitatzen, baina hala da. Eta, bueno, eta nola ulertzen da hori, ba, bueno, indarrean dagoen eskola publikoari buruzko legea indargabetzen dalako, eta geratzen dena da, Euskararen legea, baina Euskararen legea, orain, aipatuko dut, aplika ezin bihurtzen da, nolabait, gainditzen da. Hori zergaitik esaten dut, ez? Bueno, Euskararen legea, lege proiektuak ez du Euskararen legea indargabetzen formalki, bai? Zedapen indargabetzailetan ez da sartu Euskararen legea. Bai? Eta Euskararen legeak bai jasotzen du hizkuntza aukeratzeko eskubidea. Hain zuzen 15. artikuluan dio Euskararen legeak eskubide bat, ez? Aitortzen dut, dio, se reconoce el derecho a recibir la enseñanza gaztelera estabil detalle batean. Detalle batea eraman nahi zaitu edalako. Se reconoce el derecho a recibir la enseñanza tanto en euskera como en castellano. Zaten da, la enseñanza tanto en euskera como en castellano. Nolabait, la hori agertzen duena da sistema guztia edo irakaskuntza hizkuntza batean inditeke edo bestean. Bueno, B eredua ere badago, ez, hizkuntza mistoarekin, baina la enseñanza, ez. Nolabait, lege proiektua eta Euskararen legea nolabait lerrokatu nahi izango balitzake, nahikoa izango litzateke la hori ezabatzea, reconociendo el derecho a recibir enseñanza tanto en euskera como en castellano, en los diversos niveles educativos. Bai? Esta berdin esatea, la enseñanza, que enseñanza. Bueno, bai, ikizute, zera juridikoa daukagunak, betaurreko juridikoa daukagunak askotan, alako txikikeritan, ba, bueno, zentratzen gara, baina benetan importantea dira, zeraitik sistemaren konfigurazioa aldatzen du, eh? Dari, termino txiki batean, termino txiki bat ezabatzea. Gero, 16. Artikula zen edo, aukera egon liteke, ba, Euskararen legea eta proiektua lerrokatzeko, hortarako, ba, bueno, aldaketa batzuk inbarko liateke, 15. Artikuluan, zera, ez, hori, la hori kenduta, eta 16. Artikula oso argia da, ba, hizkuntza aukeraketari begirako artikulua da, eta bueno, hori ere ezabatu beharko litzateke, baina, bueno, beraz, aukera dago, hori nolabait lerrokatzeko Euskararen legea eta lege proiektua, baina lerrokatu ezean zer? Lerrokatu ezean zer? Bueno, ba, lerrokatu ezean Euskararen legea indarrean baldin badago, eta proiektua, indarrean, proiektuaren ardatza eta ezaugarri horiekin indarrean sartzen bada, zer? Ba, Euskararen legea desplazatua geratuko litzateke, desplazatua. Ez da indargabetua geratzen, baina desplazatua bai ez da aplikatuko. Zergaitik, ereduari begira ondorengo legeak, hezkuntza legeak agintzen duelako. Eta, noet, zeak, lege ba, zera, bigarren lege horrek, beste ezaugarri edo beste oinarri batzuen gainean eraikitzen duelako sistema, ez? Beraz, norbait igual burura torreko zeta, bueno, eta ereduekin zer gertatzen da. Claro, ereduak ez dira Euskararen legean aipatzen. Euskararen legean ez dira aipatzen. Dakizuten modura, dekretuak, o, ereduak, hizkuntza ereduak, A, B, D, bai agertzen dira Euskara funtzio publiko, o, eskola publikoari buruzko legean, bai bi aipamen dauzka lege horrek, lege mailan bakarri dauzka bi aipamen, orain arte, oza, lege batean eta bi aipamen txiki, baina garapena dekretuz egin izan da. Garapen hori, Euskararen legearen garapena da, dekretu bidezko garapena, eta horra agertzen dira A eredua zer den, B eredua zer den, D eredua zer den, ez? Hori indarrean dago, ba, nire ustez, desplazatua geratuko litzateke, Euskararen legea desplazatua geratzen den modura. Ez dut hitz egiten, ez dut esaten indargabetua, baizik eta desplazatua. Ezin daiteke aplikatu, ondorengo legeak biderik ez diolako usten aplikatzeko. Desplazazioak dakarrena juridikoki parkatu, dakarrena da, biharko egunean desplazamendua eragiten duen legea indar gabe geratuko balitz, berriz ere sartuko litzateke indarrean aurrekoa. Bai? Hori da, noi, desplazamendua dakarrena. Baina, bigarren legeak argi eta garbi esaten badu, ikasle guztiak gela berdinetan batu behar diela eta hezkuntza proiektuak lehentasuna duela, horrek agintzen du, ez Euskararen legeak. Ados. Bueno, ideia,
txiki bat egin nahi duzu, ze komentatu da, ideia bat, eta dituz ez importantea da, apurat gaur egungo testu ingurua ulertzeko, eta da, eskola publikoari buruzko legeak, eredu ez, ba, bi artikulotan, ez, bueno, bi referentzia nagusia egiten dizkio, ereduei, 20. Artikuluan gaur egun indarrean daukagun eskola publikoari buruzko legea. Eta esaten du, ereduek izaira instrumentala dute. Eta gero, 10. Xedapen gehigarrian, egun indarrean dagoen, legeko 10. Xedapen gehigarrian, esaten du, ereduak, ba, Jaurlaritzak arautuko ditu, baina A, B eta D ereduak bai aipatzen ditu. Eta, ba, baina esaten du, eta hau interesgarria da, aurreko legeak, edo, nahi bada, gaur egun indarrean dagoen legeak esaten du, A, B eta D ereduak hor daude, horretaz hitz egiten du, hola, legeak, baino, ereduek hizkuntza proiektuek kalterik egin gabe indarrean izango dira. Bai? Gaur egun, eskola publikoari buruzko legeak hizkuntza proiektuei ere erreferentzia egiten dira, lehen komentatu da hemendik, ez? Baino, zein izan da orain arte hizkuntza proiektuen errealidadea? Ba, hizkuntza proiektuak ezin izan dira hizkuntza ereduen gainetik jarri. Hori izan da problema. A, B eta D eredua gainditzeko bide ez dira izan hizkuntza proiektuak orain arte, beraz. Ba, inkompatiblea da, nire ustez. A, B eta D ereduak izatea eta hizkuntza proiektua. Edo gauza bat, edo bestea. Bai? Hain zuzen, eta honekin ja bukatzen dut, banator, zea, gauza, la, konkretu eta zehatz bat ezatera Eusko Alderdi Jeltzalea eta Euskadiko Alderdi Sozialistaren arteko 5. emendakinari buruz. Bueno, 5. emendakin hau, bueno, proposatzen duena da hezkuntza legearen itxaurreari gauza bat gehitzea. Eta da, hain zuzen, hizkuntza ereduen gaineko aipamen bat legera eramatea, lege berrira eramatea. Bueno, oso testu konfusoa da, bai? Oso testu konfusoa da. Noit, 5. emendakin hau, zera, ez, planteatzen diguna, ematen du, ben esku ezberdinak egon diela, bata bestearen ondoren, gogoratzen dut, Kanadako Parlamentu Federalean, eztabaidatu zan, ia Quebec nazioa zan, ezan edo zer zan, ez? Azkenean, pakto politiko batera heldu ziren, eta lortu zuten, hortaz, eztabaidatzea, Quebec nazio bat da. Baina, nobait indar zentralistak izan, dentro de un Canadá unido. Eta Quebec tarrek gero esan zuten, por ahora. Bai? Eta holako testua geratu zan, bai? Ba, emendakin hau oso antzekoa da, eh? oso antzekoa. Daude, zartuta, gauza, gehituta, eta, bueno, oso zaila da, jakite azkenean, zera adirazi nahi den. Eta hori da, nik egin zuzen, azpimarratu nahi doan, lehen arazoa, ikuspegi juridikotik hau da, txapuza bat. Hau da, txapuza bat. Osa, espada ulergarria, ez da, juridikoki, inseguridadea erabatekoa da, eta horrela askoa, sinora, inseguridade juridikoa inkompatiblea da. Eta hori, bai, eskatu garzai, legeak egiten dituztenei, pues, hau, edo argitzen da, edo bestela, bueno, pues hola, ezin daiteke, ez? Bueno, esaten du, gaztele asko testua, besterik ez dauka parkatu, baina, jartzen dut, txeiten du sobre el proyecto lingüístico que se tiene que hacer dentro de un marco común que integra los derechos reconocidos y principios establecidos en la ley de normalización del euskera. Baina ez dugu esan, euskararen legea desplazatuta geratzen dela eta indar praktikorik ez daukala. Ematen du, badatorrela, karri nahi dutela. Eta gero dio, sobre la base de un sistema de modelos lingüísticos vigentes. Baina, hau, ez dago desplazatuta, edo ez. Asegurando que cualquier desarrollo o actualización de los mismos se realice mediante el desarrollo reglamentario. Beaz, erreglamentuz garatuko dira eredu batzuk euskararen legearen eskubidetan oinarrituta, garantizando aquellos mismos derechos y principios. Pero que son, da, el derecho de opción de lengua en la enseñanza. Hori da, hemendakinak eskatzen duena.
nik ez dakit. Eta ez dut uste inor dakienik, ze eskatu dira azalpenak eta ez dituzte eman, ez? Eta zein da, zer da hemen planteatzen dena, ez? Beraz, bueno, bukatzen dut bi ondorio azpimarratuz, ez? Bata, hemen dakin, erabat iluna dela, ereduak aipatzen ditu, euskararen legea desplazatzen badu ere lege berria, baina ematen du, bere printzipioak horregon behar diela, teknika legislatiboaren ikuspegitik, erabat eskaza da hemen dakina, erabat eskaza da. Eta gero, nire bigarren ideia, eta honek ina bukatzen dut, nire ustez ez, hemen dakin honek zer izkutatzen du. Zeka, izkuntza eredu ez eta hitz egiten du, baina benetan iruditzen zait, eta hemen dago benetan arriskua. Ikuspegi juridikotik, bentsat, arriskua da, emendakin ereduak aipatzearen atzean egon ditekena da irakaskuntzan hizkuntza aukeratzeko eskubidea berpistea. Bai? Eta claro, legearen ardatza bere momentuan itxartutakoa eta mila gauza ez datoz bat. Hizkuntza segregazio edo separazio sistema honen jarraipenarekin. Gaur egun indarrean dagoen sistemarekin ez da konpatiblea niretzako. Bueno, hori da, nik, bueno, da pentsatu doan haula komentatzea, ikuspegi juridikotik, bueno, balorazio asko egin daitezke, eta, bueno, ba, komentatuko gu. Eskerrik asko.